Adi orain, adi Paulino handia atorkigu eta... Paulino, nu naiz! Paulino! Pasa! Erdi, bueno, gure Paulinok komeriak izan ditu. Lehengoan osasun azterketak egitera joan zen. Medikuaren gana, odol analisiak ere egin dizkiote, eta zer nolako emaitzak izan ditu, gadizkide? Jo, oso txarrak. Txarrak? Oso txarrak. Txarrak, ze baina. Oso disgustua zen, kristola. Disgustu hon bila. Ze gertatu zaik? Dena asteriskoak. Dena asteriskoak. Zea, izartxoik. Asteriskoak. Ahora digo sí, hematocrito, ácido, ácido folclórico, tope. Hematocrito que está, baño itse, a ti lo piñata, y te alego. Hematocrito, baño y, estás muerto. Baina asterisco a denean, denean posible, Alda. Dena, asterisco aquí, no es que. Dena, sí, Dena, que sea gochi, dena, que sea gochi. Esta broma. Caño, se da taquendo, Pero va a ser baita egin behar raukak. Bai. Zerbait egin behar raukak. Bestela... Ikusia, eku kamista. Bestela, demora asko baino lehen, tiro ingo duk. Eta hemen... Bora, bera. Gu pentsatu di hau, asteriskoei, izartxoei, stop. Horretik kamiseta. Asteriskoei, stop. Zuek bai etxian, asteriskoei, stop. Bueno, eta horretarako, ba, jakine, pixka bat, jana ere zaindu beharko du. Bai. Zer, zaintzeko. Zaintzekoa, hoi esati arrexadek. Bai, idin berdara, ezta? Ik galduko aluke, aztian kilo terdi. Kilo tardi? Kilo tardi aztien. Aztien kilo tardi. Hoi naziok. Bai. Kilo tardi. Astero pixatuko hagu, eh? Bale. Jarri batzkura nire. Bi koma lau. Zer dauk egin? Bi koma lau. Zer dauk egin? Egun da bi koma lau, venga. Epa! Nu biziaiz, mutuko gazte luna. Beruna, poltsikoan. Ia, ber, jetxi hori. Horla galduko, bai. Ia, txoin. Lala, jarriko eskizu, nahi? Txoin bizkat. Horain. Jarri. Alere, egun digora. Egun da bat koma zazpi. Gainera, hauek izugarri esaktuak ditu. Pixuan, zuek osaba bat bazenuten, beti pixu berbera ematen zuena, 120 kilo. Beti. Topi ez itxakan da, alek. Topik egin gola bate. Bona. Torizan ez behatzea, Paulino, gaur bertan hasi berdek pixua galtzen. Baina ez modu klasikon, eh? Bizikletan, o lasterkan, o ez. Gu jarritako mon. Endika, zato zonea! Endika Sánchez! Gabon! Iep, Endika, gabon! Apa, eh! Gabon, Endika! Endika! Da, hau, Endika, ozein deua? Endika, basta move! Break dance taldeko burua, eh? Ongi etorri! Bueno... Paulino, lankideai erronka bota diogu, bale? Aste santura arte, ezetz, asten, kilo eta erdi galdu. Galdu. Errez ez da, ozer? Asten kilo eta erdia? Nia. Gaur, break dance. Oida, hortan aturri da, Endika. Izen erragiti ere, hortan. Endika, izen errexak, pa? Vega. Bueno, gaur, Endika, zuk lagunduko diozu, kiloria batzuk galtzen, bale? Break dance horren bidea. Jasi nola, jasi. Break dance, oh, break dance. Kiloria batzu galtzen? Kaloria batzu galtzen. Kiloria, esan alde. Kaloria egin kilo galtzea, kiloria galtzea. Hoi da. Bueno, prueba, ingo aldeu gaur. Bai. Ega, bota. Eta gaur hori, kaloria batzu galtzen dituen, eta gran mutxoren batzu edo jaisten den. Bai, gero berriz pixatuko dugu. Oa, entutxo lanak, Paulino. Oa, entutxo lanak. Erra, edia, guntutxo lanak. Endika, zerbait ekarri diogala, Paulin hori. Ondo faztea da, ez? Galanki, kaleak hori, harra.
Todo perfecto. Joder, aquí. Hola. Bueno. Ya sin ahí estar tal. Bueno, bueno, venga. Bueno, sí que Gardón. Venga. Venga, dale. Vale, microac eta Seguir beatbox programa y sus tres. Chase and status. Ondo, hendik egiten dik erki. Venga, va, los que ha seguido. Los que ha seguido, bro. Seguido. Yo, no hay lugar. Tengo ahí. Bueno, vengo al de pantano con la pizca. Seguido se llama. Endika que está dando pizca, pero estilo pizca que hicimos. Venga. Venga, y un chose. Endika que verá que hay verde. Venga, va. Yo, oye. Oye. Hendikak sasoi alatza. Oain ikustan, zenbat, pixatzen loen Paulino, hau indago. Ia. Atxopi. Lehenbiziko entramentu honen ondoren, ea bat ere pixurik aldo duen. Eunda bat, koma zazpi. Eunda bat, koma zazpi. Atxon. Berezaketa. Torera, hendi. Txon, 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 txon. Txene? Horain. Txene? Txin, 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 txin. Horain jarri. Horain. Horain. Eunda bat, koma zazpi. Eunda... A ver... Eunda bat, koma... Bat! Bat! Seguen dut! Seguen dut! Kamiseta, kamiseta dena izer ditut, ta? Kamiseta, kamiseta. Halu hau. Hore! Erre, si nuevo asteleten, kiloterdi... Hola, breitas pizkatin da, seguire un kilo, blanda. Bueno, eskerrik asko, Endika. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Paulino. Eskerrik asko, Paulino. Holako izateatik. Eta zuen, oire, eskerrik asko.